Bueno, lehenik eta ben, eskerrak hurbildu zareten guztioi eta bueno, eskerrak bereziak eman behar dizkigu Naroainaki eta Asierri hemen gurekin egotagatik. Bueno, nik uste dut hori, esan dut, ez? Soberan ezagunak dira gure artean, baina bueno, despistaturen bat baldin badago, pues aurkezpen ofizialak egingo ditugu, dago Iñaki Soto, Garako zuzendaria, Naroa Iturri, Amaika Telebistako kazetaria, eta Asier Arraiz, Sorturen presidentea, eta Iratzar Fundazioaren presidente ere bada. Eta, bueno, pues animo, eta orain zuena datzan da. Bueno, mi esker danoi etortzea gatik, eta mi esker Iratzarri ere gonbidapen egita gatik, eta noski Asierri. Bueno, amaieran ikusiko dugu, baina momentuz preste egotea batik. Lehenengo parte batean Euskal Bidea hitz egin nahiko genuke, hori delako gaurkotasun handiena daukan gaia. Zuekin egonda, proposamenarekin asmatu duzuela dirudi. Batez ere, hitz egiterakoan transmititzen duzuelako, beste batzutan transmititzen ez dezuten, asebetetze maila bat edo satisfazio puntu bat proposamen honekin. Honela da eta zergatik da, honela baldin bada zergatik da bereziki sentsazio hori asmatu egin dezuten arena. Igual lehenengo kontua da, bueno, arratsaldeon guztioi, lehenengo zeta behin, eta eskerrik asko zuei honetan ere preste egoteagatik, eta maileran ikusiko dugu nola amaitzen dugu. Puntuazioa gero. Hori da, guztionzako. Hori da. Ez, kontua, egian, aspaldiko partez aukera izan dugu gauzak ondo egiteko, edo beste batzuetan baino hobeto egiteko. Kalkulo politiko guztiek eskatzen zuten akaso aurkezpena, proposamenaren aurkezpena, agian gabonak baino lehenago izatea. Orain jende guztiak uste duelako, bueno, uste duelako dona armena delako, hauteskunde atari batean gaudela. Baina egia da, barne mailan gauzak ondo egin nahi izan ditugula, eta ez Sorturen baitan, baizik eta EH Bilduren baitan, hau da lau alderrien baitan, eta gero EH Bairekin ere. Eta horrek eskatu du batzuetan nolabait eztabaida moteldu behar izatea guztiok batera egin ahal izateko. Baina egia da, pozpozik gaudela emaitzarekin. Pentsatzen dugulako nahiko borobila dela edo momentu honetan behintzat egin genezaken borobilena dela. Eta nik uste dut, zuk esan duzun bezala, hori ere koalizioari bere osotasunean nabaritzen zaiola gai. Bestalde, bueno, arratsaldeon denoi, bestalde esaten Iñakik esan duen bezala asebete sentsazio hori, baino oztopoak ere, egon badira, zintzuk ikuste dituzue Euskal Bideani oztopo handienak edo agian horri izan ditzaken gabezia handienak? Seguruenez, jende guztiak eta kazetari guztiek elkarrizketa guztietan galdetzen digutena. Erabaki dugu Espainiar Estatuaren eta Frantziar Estatuaren jarrera kontuan hartuta, beraiekin ezin dela zer egin, ez gaituztela nazio gisa inoiz aitortuko, eta ondorioz gure bidea egin behar dugula. Baina EH Bilduk norekin egingo du bide hori. Eta ikusita zenolako jarrerak topatzen ditugun arko politikoan, EAJ-aren gandik hasita edo arko sindikal sozialean, ba egia da ez dirudiela bidelagun gehiegi eragile politiko eta sozialen artean lehenengo momentuan behintzat izango ditugunik. Ez dirudi ala izango denik. Eta segurenez hori da guztiek aipatzen diguten algune nagusia edo. Eta guk horri erantzun dioguna izan da guretzako herritarrak direla hori guztia ikusita, herritarrak direla hartzaile nagusia, proposamenaren hartzaile nagusia, eta pentsatzen dugu gainera herritarrak, euskal herritarrek izan behar dutela proposamenaren prozesu honen motor nagusia. Eta herritarren mugimenduen bitartez, akaso lortuko dugula eragile politiko eta sozial hoien nolabait mugimenduak eta biltzea prozesu honetara.
Proposamena irakurrita, deigarria da, orain arte, bueno, gatazkaren ondorioak edo deitzen ditugun horien aipamenik ez egitea, bat ere ez. Badirudi, orain arte mantendu den banak eta hori behintzat maila intelektualean mantentzen saiatu zareten hori gutxinaka apurtzen ari dela. Nola uztartzen dira bi lan horiek EH Bilduren edo Fronte Zabalaren lanean? Ideia hori egon zen, ea gatazkaren ondorioak txertatu ergenituen proposamenean ala ez. Zalantza hori izan genuen eta koalizioaren baitan eztabaidatu genuen. Erabakia izan zen ez txertatzea. Eta arrazoia, gainontzeko guztiek bakarrik horretaz hitz egin nahiko luketela. Eta hori baliatuko luketela, gainontzeko gauza guztiei buruz ez hitz egiteko. Eta guk horri buruz hitz egin nahi genuen, erabakitzeko eskubideari buruz hitz egin nahi genuen, subjektuari buruz hitz egin nahi genuen, prozesua nola osatu behar zen, gau hoi guztiak atera nahi genituen, baina ikusten genuen beste batzuk erabiliko luketela gatazkaren ondoriona hori ez egiteko, eta EAJaren lehenengo erreakzioan ikusi dugun nola ala izan den. Guk proposamena egin larun batean, eta astelenean beraiek baliatu zuten Sabino Aranaren 150. urteurrena, efemeride garrantzitsu bat PNV-rentzat, guri erantzuteko, azkar erantzuteko, eta gainera nahiko, gure ustez nahiko termino zakarretan erabiliz, gatazkaren ondorioak erabiliz, nolabait eztabaida politikoa usatzeko. Eta guk beraiek nahi dituzten eztabaida horien inguruan eztabaidatuko dugu, arazori gabe, baina banatu nahi ditugu gauzak. Orain gure ustez, Euskal Herriak behar duen prozesu eratzaile honetaz hitz egin behar delako. Lehen esan duzu, ahulgune horietan, behin eta berriz galdetzen dizuen ahulgune horietan, hori izan daitekela, ez da, bidelagun ez gehiegi izatea bintzat hasiera batean. Eta oraintxe esan duzu, EAJaren jarrera zein izan zen Euskal Bidea aurkeztu zanean. Alde bakartasuna hitz egiten da behin eta berriz Euskal Bidean, baita sortutik noski. Eta orduan, alde bakartasun hori hasieratikan edo planteatzen da, jeltzaleak bidelagun izan gabe, posible da, ja, behingoz jartzea testu inguru hortan EAJ bide lagunez izatea? Lehenengo momentu batean, eta guk egun hauetan esaten, hori esaten ari gara, gure burua behartuta ikusten dugulako, guk proposamenak egiten ari gara, proposamenak eskua luzatzen ari gara, eta hori egiten dugun bakoitzean, hartzen dugun, jasotzen dugun erantzuna, beste pauso bat atzera, bi edo hiru atzera, ez? Eta guk proposamenak eta beraiek baldintzak jartzen dizkigute, ez? Baldintza bat, baldintza altuago bat, beste altuago bat, eta nolabait beraiek ere ematen du urduri xamar jarri direla, agian baldintza horiek gainditzeko aukera izan dezakegula, eta hori dela eta planteatzen dute baldintza altuago bat, ez? Badazpada ere. Argi eta garbi dago momentu honetan, eta segurenez hauteskundeek ere horrekin zerikusi handia badute, EAJ PNV-ek ez du elkarlanik, ez akordiorik EH Bildurekin eta Ezker Abertzalearekin. Eta bestalde batetik argi eta garbi daukagu, beraiek bilatzen ari direla PSRekin daukaten harreman horretan sakontzea. Ikusiko dugu gero udal eta foro hauteskundeetan zenbakiek ematen duten ala ez, nik espero dut ezetz, ez ematea, PSren gainbera handia izatea espero dudalako, baina hori da beraiek bilatzen dutena. Eta gaur egungo PNV ezin dugu gure buruan gainatu handago, nik lehengo gunean zen duen. Momentu honetan PNV guretzako horma bada, horma handi bat, eta gainera ez dugu ez lehiorik ez aterik topatzen. Bilatuko ditugu ateak eta lehioak, baina geldirik egon gabe. Guk erabaki dugu jarraitzea eta ea gure urratsek behartzen dituzte beraiek mugimenduan jartzera. Hala eta guztiz ere, naiz eta EAJaren erantzun ofiziala ezkorra izan, orokorrean uste dut iritzi mailan behintzat positiboki baloratu dela proposamena, edo gutxienez onartu zaizkiola balio batzuk. Eta horren barruan, horreko gunean adibidez, Nafarroako Podemos alduguren ordezkari izan daitekenetako batek behintzat, oso positiboki baloratzen zuen, batez ere lurraldetasunaren eta erabakitze eskubidearen ikuspuntutik.
proposamenean agertzen da ez abertzaleekin ere lan egiteko behar hori, Euskal Bide hori ez bide abertzale bat bakarrik bihurtzeko, nola kokatzen dezue hor adibidez aldugu Podemosen papera edo egin dezakena edo ezin dezakena egin hor? Lehenengo kontua da, benetan niri oso zaila egiten zaidala, erabakitzeko eskubidearen alde egonda, proposamen honekin, igual osoarekin ez, baina proposamen honekin, zati batean odezten ados ez egotea. Oso zaila iruditzen zaila, benetan irekia delako, benetan malgua delako, eta aukerak ematen ditu, benetan elkarlana batzuen eta besteen artean sustatzeko hortarako borondaterik baldin badago. Egia da, Podemos oraindik inkognita badela. Ez dakigu benetan zer izango den. Eratzen ari dira, taldeak osatzen ari dira toki guztietan, eta ez dakigu gaur egun oraindik fenomeno mediatiko bat dena, erakunde politiko izango denean, benetan norantze egingo duen. Hori Nafarroatik etorri zitzaigun iritzi hori, edo jarrera hori entzunda, nik uste dut pozgarria dela. Oso pozgarria eta ez dakit ateak, baina gian leio batzuk ireki ditzake ez, eta gu nola ikusten dugun egoera, ikusten dugu PSN eta PP, UPN beste gauza delako, baina PSN eta PP gainbera handi batean daudela, batez ere ez dutelako bat ere konektatzen Euskal jendartearekin. Oso urruti daude, gero eta urrutiago, eta guk uste dugu horrek bere koste izango duela. Gure ustez, eta hori da nahiko genukena, guk espero dugu bi indar politiko horiek politikoki neutralizatuta gelditzea panorama politikoan. Eta horretan eta Euskal Herrian, behintzat Euskal Herrian, zabalduko litzaiguke eszenatoki berri bat. Eszenatoki berri bat eta gainea ez ezaguna. Alde batetik EAJ-PNV, beste alde batetik Podemos, eta EH Bildu hor erdian. Teorian, batzuk eta besteek esandakoaren arabera, EAJ-PNV edo geroa baik eta Podemosen artean eta gauzak egitea, elkarrekin egitea, zaila izan daiteke. Orduan gu horre egongo gara, erdian, eta horretan nik uste dut, aukera edo agertoki berri pila bat zabal daitekela. Batetik, lehenengo aldiz, PNV bere burua behartuta ikus dezakela pausuak ematera, erabakitzeko eskubidearen norabidean, eta gero ez talde batetik, Podemosekin beste aukera batzuk zabaltzen direla, alde arlo sozialean, nolabait eskubide sozialen defentsan, guretzako hori funtsezkoa da, eta gainera gure proposamenaren baitan, gu planteatzen dugu erabakitzeko eskubidea ez bakarrik zer garen galderari erantzuteko, baizik eta nola bizi nahi dugun galderari ere erantzuteko. Eta gu planteatzen dugu erabakitzeko eskubidea tresna izan behar dela, Euskal Herrian erabakitzeko nola bizi nahi dugun, ze bizi baldintzak nahi ditugun. Eta hortarako politika, soziale eta ekonomikoak hemen Euskal Herrian erabaki behar ditugu, eta aurre eginez oso urruti, herritarren gandik urrutiegi dauden erabakigune arrotz hoiei aurre eginez. Hori da planteatzen duguna, eta uste dugu Podemos baldin bada orain arte behintzat esan duena, horretan ere bat egiteko aukera nabarmenak egon daitezkela. Bestalde, bueno, esan duzue, esaldia akordio ezean konfrontazio politikoaren aro irekiko da. Nola ulertzen da konfrontazio politikoa, esaten da behin eta berriz herritarren partea hartzea, herriek eminak bultzatzea, desobedientzia, terminoak etzaizkigu ezagunak egiten zaizkigu, baina hori praktikara eramatea nola ikusten duzue Euskal Bideanekin, bat eginez. Bai, guk planteatzen dugu, seguren ez hori guztia, bide bat izango da, ez? Euskal Bide horren baitan, bide bat izango da. Guk planteatzen duguna da, gehiengo sozial berriak sortu behar direla. Azkenean eta jendartean dagoelako gure itxaropena, gure ilusioa eta gure indarra. Horretan, bultzatuta, planteatzen dugu... Ezkerrik asko. Horretan planteatzen dugu... Bai, asko zobetu. Planteatzen dugu akordio politiko berriak egiteko aukera sortzea. Eta argi eta garbi planteatzen duguna da, menpekotasunerako diseinatu ziren erakunde horiek baliatzea insubordinazio demokratikorako. Hau da, hemengo erakundeetan erabakiak hartuz, gainera gehiengo sozial zabal batek babesten baldin bagaitu,
Espainiar Estatuak inposatzen duen legearen aurka egitea eta aurrera egitea hemen erabakiko dugunarekin. Neurri batean, Katalunian orain arte behintzat planteatu diren zenatokiak. Guk planteatzen dugu hemen Euskal Herriare halako zenatokiak albidetu behar ditugula. Eta pentsatzen dugu gainera, konfrontazio demokratikorako zenatoki bakoitzak prozesua bera indartuko duela eta bizkortuko duela. Eta horretarako ere egia da, aipatu dituzu gauza, oso gauza potoloak, herritar aktibazioa, guk pentsatzen dugu prozesu hau garrantzitsuegia dela, batetik, eta zailegia dela, indar politikoen edo erakunden baitan sortzen diren indar harremanen esku usteko. Edo herri bat dago hau guztia bultzatuz, eta herri bat esan nahi du milaka eta milaka herritar konpromiso desberdinekin, baina guztiok aurrera eginez norabide berean, edo bestela zailegia izango da. Ezin dugu bakarrik alderdi politikoen esku utzi. Eremu horretan, PNV eta beste batzuk, erabakitzeko eskubidea aipatzen dutenak, baina gero ezer egiteko prestez daudenak, behintzat momentuz, eroso egi daudelako. Proposamenean, edo bueno, agian proposamenean baino gehiago erreakzioetan, garrantzi handia eman zaio lurraldetasunaren auziari. Agian aurretik esan dituzuenak entzun ez dituztelako, baina bai nolabait ere bertan egituratu egiten delako modu borobilago batean nahi bada aurretik aipatu dituzuen beste zenbait erabaki. Euskal Bidearen aurretik napar bidea aurkeztu zenuten, batez ere hango testu ingurua berezia delako, baina irakurrita zalantza geratzen zait, egongote diren hemendik aurrera Bilbotar bidea, Arabar bidea, Gipuzkoar bidea, alegia, hiru esparru hoiek planteatzen dituzuenean, batez ere agian napar bidea bereziki egokia iruditzen zaidalako, erakusten duelako proposamen orokor horren aritik badagoela proposamen zehatz bat errealismo politikotik, baina txertatu egiten dena Euskal Bidearen proposamen horretan. Eta ikusten ditudalako egoera zailagoak agian Fronte Zabalonentzat, araban gaudela hemengo perspektibak hobeagoak dirudite adibidez Bilbon daudenak baino. Agian Bilbotar bide bat eskaini behar dezue. Nik esan behar nuen gainontzekoak ez, baina Arabar bidea bai ez. Hori esan behar nuen. Agian bihar Bilbon beste goza da. Ez, bueno, igual zatika nahiko egindutun galdera nahiko korapilatxua da. Lehenengo kontua da, bueno, Nafarroa. Eta igual nik hasi nahiko nuke horretan behintzat Ezker Abertzaleko kide gisa autokritika batekin. Gu duela 10 urte pasatxo edo, orduan, ez dakite esatea haute dagoen, eta baina batasuna sortu behar genuenean eta prozesu horretan, hausnarketa bat egin genuen eta ondorio nagusietako bat izan zen estrategia nazionala behar genuela. Eta estrategia nazionala egin genuen, osatu genuen. Eta igual pixkat esageratuko dut, eta igual karikatura egin ere bai. Baina orduan, estrategia nazionala ulertzen genuen Euskal Herriko 7 lurraldetan eta txoko guztietan gauza bera egitea. Gutxi gora bera, ez? Eta gure ondorioa izan da hori ez dela oso... Hernanin egiten ari zen gauza bera egitea. Bai, gutxi gora bera. Gutxi gora bera, hemen gauden Arabarrok alako gauzak eta askotan hitz egin ditugu eta ze plantamendu egiten diren eta zein den gure realitatea eta nola ezkondu bi gauza, elkarren gandik hain urruti dauden gauza horiek, barkatu Hernaniko engatik. Vale. Baina, bueno, hori horrela zen, ez? Eta ez igual estrategia nazionala zen, baina ez zen oso eraginkorra. Eta orain estrategia nazionalaren beharraz erabat sinetsita gaude, pentsatzen dugu ezinbestekoa dela 7 lurraldetatik ipar orratz bakarrarekin argi izatean noragoa zen,
ibilbide, nolabait, arnaz luzeko ibilbide bat egin behar dugula zazpi lurraldetatik, baina errealitateak oso desberdinak dira. Euskal Herrian dauzkagun errealitateak zeharo desberdinak dira. Eta Nafarroak adibidez frogatu digu lurrari atxikitako politikak askoz eraginkorragoak direla. Eta gauza, Nafarroan eta gauza asko egin ditugu, baina azken urtetan batez ere borroka sozialetan erabaten murgilduta eta ezker abertzaleak bultzatuz borroka sozial horietatik asko eta asko erregimenaren oinarriak, zimentu horiek kolokan ustea lortu dugu. Lortu dugu eta gainera kapazak izan gara gurekin bat egiten ez zuten herritar mordoa gurekin elkarlanean egoteko. Eta hori Nafarroan oso emankorra izan da. Estrategia nazionala bai, zazpi lurraldetarako, bakigu nora goazen, baina Nafarroatik Nafarroarako egindako estrategia hori oso eraginkorra izan da. Eta Ipar Euskal Herrian ere, adibidez, gauza bera gertatu da azken urtetan. Politika hori uztartu da fase politiko berriarekin, hau da, Aieteko konferentziatik irekitzen den fase politikoarekin. Eta fruituak ere, bertan oso ikusgarriak izan dira. Ondorioz, pentsatzen dugu estrategia nazionala bai, baina toki bakoitzean funtsezkoa da bertatik bertarako politika egitea. Eta nik esango nuke, adibidez, Araban gure txikitasunetik eta batzuetan gure aulezietatik, beste gainontzeko tokietan, gainontzeko herrialdetan, baino jende gutxiago izaten ginelako, baina nik uste dut horretan ere asmatu dugula gure txikitasun horretan ere, gure errealitatetik nolabait politika propioak sortuz eta garatuz. Eta nik uste dut Bilbotar bide hori edo Bilboko bide hori horretan txertatzen dela. Bilbo handia estrategikoa da Euskal Herri osoarentzat. Edo Bilbo handian irabazten dugu, politikoki ari naiz, edo bestela ezingo dugu inoiz independentzia irabazi herri honentzako. Hori kontuan hartuta, nik uste dut badela garaia, ezker abertzaletik hasita, baina EH Bildu osoak horretan pentsatzeko eta Bilbotik Bilborako estrategiak eta politika zehatzak planteatzeko. Esan duzu, bestalde, beste bide batetik, esan duzu, pixkat orain bidea hartuta, ba, izango dela bidea agian geldoagoa, ze lurraldetasunari ere garrantzia martxeo, eta tokian tokikoa, zuek esan duzu, azken 35 urtetan ezker abertzalea sprint batean ibili dela, korrika batean ibili dela, eta orain, batzuetan, akaso iruditu diezaiokela jendiai motelegi doala. Eta horrek ere, etxipen bat sor dezakela, edo jendeak esatea ez dago, aurrera pausurik ez dira, aurrera pausurik ikusten da, horrek etxipena sortzea, eta aurrera begira horrek ere kalte bat eragitea, bai sorturi, bai koalizioari. Bueno, hau ere korapiatxoa. Honetaz ere esan beharko nuke, beste kontu bat aipatu beharko nuke. Nik uste dute, hemen ikusten ditudan aurpegien arabera eta hemen gaudenok edo gaudenotatik asko eta asko urte luzetan militatu izan dugu. Eta dakigu zer den ezker abertzalean militantzia politikoa egitea, ez, eta zer suposatu duen hamarkadauetan hori guztia egitea. Oso gogorra izan da, eta borroka horrelakoa izan delako, eta nolabait guke tarteka, gure estrategia horren baitan planteatzen genuen sprint bat bazetorrela. Sprint horiek normalean lotzen ziren negoziazio uneekin. Hau da, sor daiteke negoziazio aukera bat eta guazen esprina egitera. Eta esprin horrek dena eskatzen zuen. Eta dena ematen genuen esprin horretan iristen ginen arnazestuka eta askotan, bueno, askotan, gertatu zaigun izan da negoziazio horiek eta normalean ez dutela eman guk nahiko genukena eta hor reflujo bat zetorren eta berriro esprin berri bat urrengora arte. Eta horrela, hiru hamarkada eman ditu. Hiru hamarkada horrek dakarren neke guztiarekin. Orain Euskal Bide hau planteatzen dugunean, ez dugu inorre engainatu nahi, ez dugu ipuinik kontatzen, nik uste dut bere xetasun guztiarekin eta bere xumetasun guztiarekin oso ariketa zintzoa egin dugula, eta planteatzen dugu, seguruenez, herri honek bere aurrean
baduela maratoi bat. Eta maratoi korrikalarien mentalidadean nolabait gure gain hartu behar dugula. Noski, tarteko helmugak egongo dira eta egon behar dute, funtsezkoak dira, prozesua bere horretan indartzeko eta bizkortzeko, baina planteatzen ari gara arnaz luzeko ibilbide bat, zalantzarik gabe. Eta nik uste dut gure korrika egiteko modua aldatu behar dela. Jakinda, ezer ez dela gaurtik biharko izango. Baina horrekin batera, beste momentu batzuetan izan dugun ilusioari ere, heldu eta eutsi behar diogu. Eta gainera, behintzat militanteak garenok, kapazak izan behar dugu, gure baitan sentitzen dugun ilusio hori, gainontzeko jende guztiari transmititzeko eta kutsatzeko. Eta horretan, diote, nolabait hiru hamarkada hauek aipatu ditudalako, aipatuko nuke eta behintzat nik horrela sentitzen dut, oso gogorra izan dela pasatu duguna, oso emankorra ere bai, asko ikasi dugu, baina egin dugun guztiak eta beste batzuk egin duten guztiak balio izan du onaino heltzeko. Aukera hau sortzeko. Eta nire ustez behintzat, ni behintzat privilegiatua sentitzen naiz partidu hau jokatzeko aukera dudalako. Eta egia da batzuetan bertigoa sentitu daitekela, eta egia da partidua ez dela bat ere erraza, eta ipuinik kontatzen ez dugunez, ez dugu kontatuko Mirandesen aurka jokatuko dugula. Ez da egia. Aurrean da guena, ez dakite Futbol Club Barcelona edo Real Madrid zen orden, baina sekulako taldea da. Eta agian esango nuke talde bat, baino gehiago ere badirela. Eta gure bankilloa, ez dakite motzegia ez den. Baina partidu hau daukagu, aukera hau daukagu jokatzeko. Eta nik behintzat nire buruari ez diot partidu hori jokatzeko aukera ukatuko. Nire ustez, beste batzuk eta guk geuk egindako borrokaren bidez lortu dugu aukera usortzea, eta orain gure herriari aukera eman behar diogu hori guztia borobiltzeko eta lana amaitzeko. Euskal Bidean aurrera, bueno, ez da bertan aipatzen proposamenean, ni horitzen naizela ez behintzat, baina testingurunetan aurreko agerraldi batean indarra handia eman zenion Fronte Zabalaren ideiari. Eta planteatzen zenuen nolabait, bide honetan aurrera egiteko koalizio bat baino zerbait gehiago behar zela, Fronte Zabal hori osatzen joan behar zuela, eta kanpotik begiratuta, egia da koalizioak indargune batzuk badauzkala, gaitasun eta balio handiak demostratzen dituela, baina Fronte Zabal izateko oraindik falta zaiola ere ikusi egiten da. Zergatik ez da azkarrago egiten, hortan, eta nola eragingo dio ziklo elektoral luze honek horri. Alegia, Fronte Zabal horren alde egin degunok, zer espero dezakegu koalizioaz egoera batean non azkenean plantxak egin behar diren, negoziatu egin behar den alderdi ezberdinen artean, naiz eta adostasun handiak egon interesak ere legitimoki desberdinak izan daitezke. Galdera ona. Erantzuna. Konzentratu erantzuna. A ber, lehenengo kontua da, gaurko joko zelai honetan, Euskal Bidea egiteko, gure ustez, funtsezko osagaiak dira, batetik herri mugimendua, eta guk herri mugimendu zabal eta sendo eta indartxo bat nahi dugu prozesuari taupada emateko, eta guk behintzat honetan, ari naizen honetan, bi lehentasun ikusten ditugu, batetik, erabakitzeko eskubidearen aldeko herri dinamika indartxo eta zabal bat, izen abizeni jarri gabe, horre usten dut, eta gero ez talde batetik eskubide sozialen aldeko herri mugimendu edo herri dinamika zabal eta indartxu bat. Ulertzen dugulako gainera bi horiek izan behar direla alako prozesu baten hankak. Eta horien artean guk kokatzen dugu Fronte Zabala. Fronte Zabala nolabait mugimendu zabal horren espresio politiko, soziopolitiko eta instituzionala. Baina,
Fronte Zabalaren lehenengo ezaugarritako bat nire ustez, izan behar da, eta hori koalizioan hitz egin da daukagu, gero iritsiko da momentua benetan frogatzeko, mugimendu soziopolitikoa izatea, eta ez instituzionala. Instituzionala izatea, izan behar da, mugimendu soziopolitikoaren izatearen ondorioa. Hori da lehenengoa. Eta egia da, bapatean adibidez, hiru urte hauetan, topatu gara, denok badakigu nondi gentozen, eta topatu gara instituzio pila batekin, hauteskunde pila batekin, eta kostatu zaigu hori guzti egitea, eta batzuetan ere, lehentasuna jarri, gauzak ordenatu, eta gehien bat hori ez, instituzioetan edo instituzioetara egon gara, baina guk uste dugu beste pauso batzuk eman behar direla. Fronte Zabalarekin zer planteatzen dugun, guk uste dugu EH Bilduk nortasun propioa hartu behar duela. Nortasun propioa hartzea da, mezu propioa eta jarduera propioa izateko aukera eta gaitasuna izan behar dituela EH Bilduk. Eta horretarako egitura propioak izan behar ditu EH Bilduk, eta orduan egongo dira bakarrik EH Bildurekin bat egiten duten pertsonak, ez sorturekin, ez earekin, ez aralarrekin, ez alternatibarekin bat egin gabe, bakarrik EH Bildurekin identifikatzen diren pertsonak, guk pertsona horiei guztiei ateak zabaldu nahi dizkiegu gaur egun ate horiek itxita daude, eta hori da gauza bat, funtsezkoa egin behar dena, martxan jarri behar dena, eta bestia da, eta gainera, bueno, aipatu behar nuen, gainera hori guztia baliatu nahiko genukela kultura politiko berri bat sortzeko. Antolakuntza kultura politiko berri bat sortzeko. Horretan eraberritzeko. Eta ezker abertzaleak oraindik ere egin ez duena, egiteko. Eta gero ez talde batetik horrek ekarriko duen ondorio zehatza izango da, alderri gaur egun EH Bildu osatzen duten alderri politiko horiek, buru jabetza maila bat EH Bilduri emango diotela. EH Bilduren esku utziko dutela. Eta guk hori gertatzea nahi dugu. Eta sortuk bere burua horretan kokatzen du barrutik lan eginez, dinamizazioa eginez, baina gaur egun alderdiek daukaten papera hartu gabe. Eta zailtasunak. Duela urtebete oker ez baldin banago, hausnarketa hori jarri genuen mailaren gainean. Gure ustez behar hori bazegoelako. Momentu horretan igual ez zegoen egiteko presarik edo urgentziarik, oraindik ez zegoen urgentzia hori, baina guk antzematen genuen bazetorrela urgentzia hori, bazetorrela benetako premia hori. Importantea zela egiten hastea, eta alata guztiz ere kostatu da. Kostatu da gauzak askotan ez direlako guk leheneko genituzken bezain errazak. Eta nik uste dut alderdien artean, adibidez EH Bilduko alderdien artean lortu dugula elkar ulertze maila ona eta egokia, baina nik uste dut oraindik ez gaudela egon behar den edo egon beharko genuken mailan. Nik uste dut oraindik nork bereari gehiegi begiratzen jarraitzen duela. Eta lehengo egunean Fikoban egindako aurkezpenean EH Bilduren izenean hitz egitea sortatu zitzaidan, eta nik emandako mezu bat gutxienez bazen EH Bildu osoarentzat. Eta momentu horretan nik esan duen guztiok nork bere onena eta guztiok batera herri gisa neurria emateko garaia da, baina horrekin batera ere esan duen ez dela txikira jokatzeko momentua. Eta batzuetan nik uste dute koalizioaren baitan ere txikira jokatzen jarraitzen dugula. Eta adibidez orain, hauteskunde aurreko etapa hori bizitzen ari gara, eta horiek izaten dira txikira jokatzeko momentuak. Eta bestei eskatu aurretik, nik nire buruari, sorturi eskatzen diot, neurria ematea eta gauza horien gainean egotea. Benetan ardura hori dugulako, gu benetan Fronte Zabala sortu nahi dugulako, eta gu gainera Euskal Herrian independentzia eta justizia soziala lortuko dituen Fronte Zabal hori, EH Bildu hori, eraikin nahi dugulako. Erantzun da. Katalunian, lehen osan duzu, Kataluniako bidea,
faktore desberdinak sartituz orain, alderdi eta zari zinean, koalizioa zari zinean, nola kokatu alderdi bakoitza, beste askotan esaten duzuna, dokumentuan Euskal Bidean esaten duzuna, behin eta berriz, hori herri mugimendua, parte hartzea, autonomoak izan berdirela, bakoitzak, eta instituzio muga bat jarri bertzaiela, horrekin berduela bultza, pixkat Katalunian ere gertatzen dena, ez da, azken finean alderdia gelditzen direla edo gelditu beharko liratekela mugatuak, herriak nahi duenari. Orain nola ikusten duzu hori, mailakatze hori, herri mugimenduen nondik norakoa, instituzioekiko, alderdiekiko daukaten nortasun hori? Euskal Herrian. Bai. Euskal Herrian, nik esango nuke herri mugimenduari buruz, hausnarketa bat, edo hausnarketa batzuk egitea badaukagula. Badaukagula, nire ustez, batzuetan, gure hausnarketak oso zaharkituta gelditu direlako, beste batzuetan gure jarduerak ere oso zaharkituta gelditu direlako, eta nik uste dut guztion artean, eta batez ere herri mugimenduan daudenak protagonista, zalantzari gabe, baina pentsatu behar dugu Euskal Herriak 21. mendean zenolako herri mugimendua behar duen. Benetan eraginkorra izateko, benetan erakargarria izateko, eta herritar aktibazioa aipatzen dugunean benetakoa izan dadin, kontuaz da deialdiak egitea, kontuaz da mobilizazioak deitzea erraz xamarra da. Gutxi batzuen artean egin dezakete mobilizazio baterako deialdia. Kontua da lortu behar dugula jendea aktibo egotea eta gustora sentitzea eta parte hartzen sentitzea. Eta hortarako konpromiso maila desberdinak egon behar dira, eta horretarako beste bide batzuk erraztu behar dira, eta nik uste dut oraindik gure moduak, gure bideak, zaharkituta gelditzen ari zaizkigula. Eta, bueno, ni behintzat pozik ikusten dut egiten ari diren saiakerak gauza berriak egiteko, eta nik uste dut badela jendea, burua nekatzen hasi dena behintzat, gauza berriak asmatzeko eta jendea beste modu baten mugitzeko. Nik uste dut gure guk egin dugun seguranez akatzetako bat izan da askotan jendea gugana etortzea nahi izan dugula. Ez? Eta planteatu dugu, nola erakarriko dugu jendea. Eta nik uste dut gaur egun gainera euskal jendartearen bilakaera ere ikusita, hasi behar dugu pentsatzen nola egingo dugun gu jendearen gana hurbiltzeko. Jendea gaur egun bere kezken inguruan dagoelako, eta nik uste dut guk kezka horietara jo behar dugula, hortik nolabait empatia bat, konexio bat lortzeko jendearekin, eta jende horrek erabaki alizateko gurekin bat egitea eta mugimenduan hastea. Baina pentsatzen baldin badugu jende guztiak gauzak egin behar dituela guk nahiko genuken bezala edo guk garena bezalakoa, ba, nik uste dut oker gabiltza da. Hor dokumentuan aipatu egiten da herri mugimendua amaiera aldean aipatu egiten da herri mugimendu hori aipatzen desun herri mugimendu hori horren ezaugarrietako bat izan behar duela autonomoa izatea. Herri mugimendu autonomo bat behar duela bide honek. Baina zuek alderdiak zarete, koalizioa zarete, zuek ere autonomo jokatuko duzue mugimendu horiekiko. Alegia, askotan iruditzen zait mugimendu horiek bihurtu direla zuen aurkako lobby bat, agenda bat markatzeko. Eta autonomia hori eskatu egiten denean, ez da sumitzen autonomia horrek ere ematen dizuela zuei autonomia erabakiak hartzeko. Eta politika zehatzetan, alderdi batek gutxienez alde instituzional bat daukan mugimendu soziopolitiko horrek ezin dituela esan herri mugimenduak esaten dituen gauzak, edo ez duela zertan asumitu behar agenda hori. Kontuan hartu behar duela, harreman bat egon behar duela, baina autonomoa baldin bada bi norabidetan izan behar duela. Konplejoa, Gaia, konplejoa da. Teorian behintzat ados nago. Autonomia onartu behar baldin bazaio herri mugimenduari, eta nik uste dut aitortu behar zaiola eta errespetatu behar zaiola, alderantziz ere izan beharko luke, eta gero horretan harreman dialektiko bat sortu beharko genuke batzuen eta besteen artean. Kontua da, gero Euskal Herrian gainera sekulako joera izaten dugula
gure arteko desadostasunak dramatizatzeko eta muturreraino eramateko. Eta momentu batean, desadostasun badago, data batengatik, mobilizazio baten inguruan, ea nork deitu behar duen edo, eta horrek amailezake zizma batean, ez? Nolabite esaterren diotu, guztiok bizizan ditu alako gauzak, ni bintzat alde bietan eta gertatu zait, ez? Eta nire ustez horretan ere asmatu beharko dugu. Egia da, bintzat nik horrela kokatzen dut, Fronte Zabalaren baitan, EH Bilduren baitan, herri mugimenduetan dauden kideek egon behar dutela. Eta gustora sentitu behar dute bertan, Fronte Zabaleko partaide direlako. Eta gero egia da, EH Bilduk harreman berezia behar duela herri mugimenduekin. Gu ez garelako, eta ez dugu inoiz izan behar, gainontzeko alderdiak bezalakoa. Gu gauza berezi bat izan behar dugu. Seguruenez, herri mugimenduaren eta alderdi politiko baten arteko gauza bat izan behar dugu. Mugak non dauden, ez dakit oso ondo, baina nik uste dut esparru horretan mugitu behar dugula. Baina nire ustez, importantena litzateke egoera horiek dramari gabe bizitzen hastea. Hau da, batzuetan eta ados egon garela eta sintonia ezin hobea izango dela, eta beste batzuetan ez gara gauza guztietan ados egongo, eta horrek ez du esan nahi batzuk erreformista hutsak bilakatu direnik, edo ez du esan nahi besteak Taliban batzuk direnik, eta horrek ez du esan nahi ez bat ez bestea, ez? Kategorizazio, nolabait muturreko kategorizazio horietatik ies eginez, nik uste dut gure buruari aukera eman behar diogula gauzak beste modu batzutan egiteko. Eta harreman dialektiko horiek izango dira, tirabirak direlako, ba batzutan harago eta beste batzutan onago. Eta hortan guztiok ikasi beharko, ez? Baina nik uste dut oraindik ere hortik urruti gaudela. Iruditzen zait, edo behintzat horrela sentitzen dut, momentu honetan herri mugimenduko edo herri mugimendu batzutako jendea behintzat garaia oso maila horretan oso ona ez delako herri mugimendu horientzako ahulezia egoera batean egoteagatik nolabait sentitzen dute indar politikoa edo eman baino kentzen diela, ez? Eta nik uste dut hori zaindu behar dela. Lehen aipatu dut herri mugimendu berriak planteatu behar direla, edo herri mugimendua izateko modu berriak planteatu behar direla gure Euskal Herri honetan, eta iruditzen zait horretan eta ezin dugula eraman beste joera batera, eta da ekimen guztiak handiak baino handiagoak eta espektakulu ezin hobeak izatea. Ni uste dut alakoak behar ditugula, herri honek gertakariak behar dituela, eta herri mugimenduak sortzen baldin baditu gertakari horiek are hobeto, baina gero bestalde batetik ere ekimen txikiak behar beharrezkoak dira. Egunero, alik eta toki gehienetan, ekimen txikiak bere garrantziarekin, baina bere eragite gaitasun txiki, baina importante horrekin ere, importanteak dira. Eta horretan ikasi behar dugu guztiok mugitzen. Inork, bere agenda, inori, inposatu nahi gabe, posible baldin bada. Egia dugu, transatlantiko bat garela, zentzu horretan, eta gure agenda batzutan zapaltzaile samarrare badela. Herri mugimendu horietan, edo, bueno, orain dauden mugimenduen artean, bueno, besteak beste, oraintxe, erakitzeko eskubidearen inguruan, gure esku dago, lehenagotikan ere, bueno, independentista gehi independentziaren bide horretan, dispertsioaren aurkako mugimendua masari ikusten dugu. Orduan, orain pixkat esaten zenun hildotik, ez da? Daude talde herri mugimendu asko, mugimendua egon badago, baina gero hori dena txertatzea, bateratzea, batzuetan Euskal Herrian ez gara inbeste. 3 milioi geografikoki, baina bueno, ez gara inbeste orokorrean lan egiteko gaudenak. Ondorioz, talde askorekin eta herri mugimendu horrekin ongi nola txertatu, nola bateratu eta ez bakarrik instituzioetatik, ez alderdietatik. Bai, nik uste dut behintzat herrietako eta auzoetako jendeak behin baino gehiagotan esaten digu, ez? Gure herrian, gure auzoan, sarekoak daude, gure eskudagokoak daude, eta gure bagaude, eta guztiok jaten gara jende berberaren bila. Ez? Eta guztiok nahi dugu jende berbera toki guztietan. Eta gila da, arazo hori dagoela. Baina nik uste dut, garaionen gakoetako bat, badela, mugitzen den jendea
ez egotea toki gehiagotan, baizik eta mugitzen ez den jendea mugitzen hastea, hori da lortu behar duguna. Eta nik uste dut gure esku dagok, autonomia osoarekin, sarek, zer esanik ez, autonomia osoa, EH Bilduk, beste hoketa, bilatu behar dugula momentuz, etxean, ez ere ingabe, dauen jendea kalera jaiztea. Hori da bilatu behar duguna. Horretarako bideak igual desberdinak izango dira, askotan nahiko antzekoak, ba, gauza pila bat edo gehienak eta asmatuta daudelako, baina horretan bilatu beharko dugu. Nik uste dugakoa dela jende gehiago implikatzea. Benetan lortzen ez baldin badugu, orain gaudenok, baino jende gehiago implikatzea lanildo desberdinetan, benetan zaila izango da prozesu hau bere konplexutasun guztian aurrera joatea. Nik uste dut hori dela, nik ez dakit horeretan zenba jende mugitzen ari den gauza batean, bestean, EH Bilduren batzarrean, baina benetan lortu behar dugu jende gehiago egotea toki bakoitzea, bestela ezinezko izango da lan guztia egitea. Eta gainera, behintzat ezkera bertzalean militatu dugunok badakigu zer den motxila bat ez, motxila, bi motxila, hiru motxila, la motxila gainean, bizkarraren gainean eramatea, badakigu zer den hori, baina badakigu horrek ere ematen duela, ematen duena. Eta ni uste dut motxila banatzea dela kontua, ez? Gehitzagatik gauzatxo bat, leheno esan duzu, ba, mobilizazioak egun baten zeo zer egitea, ba, bueno, baduela garrantzia, baina horri bide bat eman bartzaiola, adibidez, manifestazioa, presoenaldeko manifestazioa Bilbon egindakoa, ba, bueno, horre gare egontzan hausnarketa bat, ez da, jende askoren aldetik, 80.000, egia da urtez urte egindua zela, goi bat jotzen, eta bat batean 80.000, eta hor hausnarketa bat jende artean, ez da, hori zergatikan jeitxiera hori, jendearen etxipena da, kasualidadea asko izan ziren, argi da, nire ustez PNV etzalako junez dala, ez dala hori irakurketa. Baina horrelako gauzekin, hor ikusten da zeozer usaitu daiteke jendearen desmobilizazio hori? Bilboko manifestazioaren inguran izaiten baldin badago, nik uste dut manifestazio horrek gora bera jikiekin, baina nik uste dut bere zapaia jo duela, azken urtetan jo zuela. Pixka gorago, pixka berago indezake, baina horretan egongo da, askoz jende gehiago egun batean gure Euskal Herri honetan ez dakit posibil izango den biltzea formatu horretan behintzat, denok Bilbora, denok Bilboko kaletara. Horrek agian pentsarazi behar digu beste gauza batzuk, beste modu batzuetan egin beharko ditugula jende gehiago bildu alizateko egun bakar batean, ez? Hori diot, hori da, hor uzten dut. Eta gero nik pentsatzen dut, noski, iaz egindako manifestazioa berezia izan zen oso. Lehenengoz, debeku batetik gentozen, eta debeku hori gainditzeko aukera egon zen azken momentuan, eta horrek berez uholde berri bat ekartzen dizu. Hori batetik, gero PNV bera deialdian egoteak jende gehiago ekarri zuen. PNV-ek ekarritakoa, eta gero beste sektore batzuk, nik esango nuke, EH Bilduren ingurukoak, igual beste momentu batean ez doa, ez joango ez direnak, baina PNV-ek deialdi eginez, ba, animatzen direnak, pentsatzen dutelako, benetan egoera berezia dela, eta bere burua horretan ikusi nahi dutela, ez, kokatu nahi dutela. Nik uste dut, bereiek esan zuten bezala, salbuespeneko aukera izan zela, eta nik uste dut hori langa hori gainditzea berez zaila dela. Nik uste dut mobilizazio horri begira edo molde horri begira, nik uste dut buelta batzuk eman beharko dituztela sarekoek eta bereiek erabaki beharko dute zer egin, baina nik uste dut mobilizazio horren mugak nabarmenak direla gaur egun. Onerako, diote, sekulakoa egin dugulako eta orain ja erabat normala iruditzen zaigu hori lortzea, erraza balitz bezala, ez, edo nork berezku izango balu bezala. Honekin jarraituz pixka bat, lehenu itzen askotan hitz egiten dugu, ez, baldintza objektibo eta subjektiboen arteko harreman batzutan arraro horretaz, ez. Eta gia baldin bada ere Bilboko manifestazioaren ondoren gorretan, sentsazioa jende askoren artean ezala oso positiboa, edo etxipen puntu bat bazegoela, azte bete beranduago, Donostian 23.000 pertsona bilduta, jende horren sentsazioa askoz positiboagoa bazen. Arrazoiak asko izan daitezke eta ezin da horren orokorpen bat egin. Baina iruditzen zaite, hain handi batean erakusten duela
existitu egiten dela tradizio bat, non jende asko erosoagoa sentitzen den, naiz eta objetiboki, beti da nobeto, 80.000, 93.000 baino zerbaiten alde. Hori honela da, naiz eta astebete beranduago, Euskal Herrian, baldintza horietan, jende hori biltzea berezko balio bat baduen. Baina iruditzen zait badagoela elementu subjetibo bat. Aipatu duzunaren arira, bide honek behar du militantzia eredu berri bat, edo gutxienez zabaldu behar ditu dauden militantzia moduak. Eta ez dakit, badauka zuen buruan, zuen erakundetarako propio diren militantzia eredu horietaz aparte, nola garatu daiteken Euskal Bidean ekarpenak egingo dituen jende horrek, militantzia voluntariadoak eta horiek balioan jartzeko moduak. Nire uste sentsazio horietan asko da ere zertara gauden ohituta eta zer jartzen dugun balioan. Eta batzutan ere nahiago dugula gutxi baina onak, asko baina desberdinak egotea baino. Bai, igual, lehenengoz manifestazioetara joko dut eta igual bizipen pertsonaletik, eh? Bizipen pertsonaletik esango dut, ni neu, bez? Nire tradizio propioarekin, ni natorren tokitik eta azkizaguna da. Ba, hori guztia kontuan hartuta, Bilboko manifestazioan, horre argizpiak zaltxatuz eta nik esan behar dut arraro sentitu nintzela. Arraro sentitu nintzen, ba hori ez, ez zen manifestazio izan, bakarrik pixka bat ibili ginen, eta bueno, gainera gu okertu ginen, ba jendea zizelako esku altxatzen eta gu ere hasi ginen, eta ez zen momentua. Berandu hau inbar zen, baina, donde ba, Vicente, hori ingenuen. Bale, eta ni onartu behar dut arraro sentitu nintzela, eta bitu azkeen aldian gauza arraroak egiten ari gara da, eta oitzen ari gara da gauza arraroak egiten, el mosaiko, kamisetan anajekin manifa, bestearekin ez dakize, YouTube, flashdub, horiak, kantetan, dantzan, ja, registroan nola baita zabaltzen ari gara, eta lata guztiz ere, batzuk oraindik arraro sentitzen gara, eta batzutan erridikulo xamar, ere bai, ez baina horrelakoa garelako. Eta gero, Donostiko manifan, bueno, zuk aipatu dituzun sentsazioak. Kolpea jaso, erantzun sendoa, nien nintzen egon, espetxean nengolako, baina esan ziaten bateragunarekin egindako manifaren antzekoa, diote luzerari dagokionez, nahiko, bueno, manifa potentea, bueno, iruditu zitzaidan, eta nik horrela bizi izan nuen. Lehenengoa, Bilbokoa kokatzeko, burua behar izan nuen, ez? Eta hemen gaude, hau da beste jende batentzako, gehiago izan nahi dugu, ez? Argudioak eta arrazoiak. Bigarrena, bizi izan nuen eta interpretatu nuen bihotzarekin. Azalpenik gabe, bihotzarekin eta bizi izan nuen. Eta nik uste dut zuk aipatu duzuna dela. Baina nik manifak eta urrengo gauza guztiak, garaipen egunera arte, beste jende batekin egin nahi ditut. Ez bakarrik nire lagunekin, ez bakarrik onaino etorri garenekin. Horiek izango dira nire lagun minenak, noski, baina nik beste batzuekin ere egin nahi dut bide hori, bestela zinezko izango delako egitea. Asko eta asko izan behar dugu, benetako gehiengo bat izan behar dugu Euskal Herri osoan, benetan gure helburuak lortu alizateko. Eta hortarako beharko dugu gu bezalakoa ez den jendea. Eta gu bezalako ez den jendea, seguruenez etorriko da, edo gu beraien gana joan beharko dugu, beste gauza batzuk eginez, eta gauzak beste modu batzuetan planteatuz. Eta batzuetan ikasi beharko dugu tradizio berriak sortuz, eta horietan gustora sentitzen, eta abar, hori guztia ni uste dut gertatu beharko dela, eta bide hori egin beharko dugu. Orain, Euskal Bidea planteatu dugu, eta Euskal Bidearen baitan filosofia hori guztia dago, gehiengoa izan nahi dugu. Gehiengoa izan nahi dugu, herri hau, independentziara eta justizia sozialera eramateko. Benetan guztiok hemen herri honetan aske, eta gure eskubide sozial guztien jabe, duintasunez bizializateko. Hori da gure helburua. Nola ingo dugu hori? Lehen aipatu dut, herritarrak etorkizunaren jabe ez, orainaldiaren protagonista nahi ditugula. Gu planteatzen dugu pertsona horiek guztiak gurekin
edo proposamen horrekin bat egiten dutenak, eta gainera konpromiso pertsonalen bat prozesu horren baitan hartzeko prez daudenak, bide lagun bilakatu nahi ditugu. Eta Euskal Herrian, Euskal bide horren baitan, milaka eta milaka bide lagun egotea nahi dugu. Eta gainera, bide lagunen komunitate hori antolatu nahi dugu. Edo ez dugu antolatu nahi, baizik eta antolatzea nahi dugu. Bere kabuz, antola dadila. Eta segurenez, batzuk euskalgintzatik etorriko dira, beste batzuk feminismotik, beste batzuk ekologismotik, beste batzuk beste toki batzutatik etorriko dira. Baina konpromiso pertsonal zehatzen bitartez, prozesu hau bultzatuz. Nik uste dut horretan dagoela gakoa. Ea esmatzen dugun horri daukan potentzial guztia ematen. Eta esmatuko bagenu, nik uste dut sekulako egingo dugula. No, berez ari dira etortzen. Etortzen ari dira beste alderdi batzuetatik eta tartean etortzen ari dira Ezker Batutik, etortzen ari dira alderdi sozialistatik. Ez dakit hori ere balorean jartzeko kapaz izaten ari garen. Zalantza hori daukat. Ez dakit nola bizi dezun hori. Egia, manifestazio hoietan egotea orain arte beste parez pare egon den jende horrek euki behar du balio bat, eta ez dakit diskurtsotan asmatzen ari den erabat hori mai gainean jartzen. Ze askotan jendearen bizipen partikularrak ez dira agian buruarekin ulertzen dugu, baina askotan bihotzarekin ez dugu berdin sentitzen. Eta horrek behar du, askotan planteatu ez zuten beste hizkuntz baten behar hori. Bai, nire ustez horren oinarrian dagoena da oraindik ez dugula sinesten, zenolako gaitasuna daukagun, beste sektore horiek erakartzeko eta beste sektore horietatik jendea gurekin bate egiteko. Eta askotan, jotzen dugu pentsatzera, betikoak garela eta betikoak izaten jarrituko dugula. Eta nire ustez horretan dago akatzea. Nik uste dute hori nahiko onartuta daukagu, eta adibidez oraindik Fronte Zabalaren ikuspegi horretatik, sortukoi, diote lehenengo pertsona, sortukoi eakoekin batera egotea arraro egiten zaigu. Eakoi Ezkerra Abertzalekoekin edo beste batzuekin egotea gauza bera, eta alternatibakoi, eta nire ustez gauza batzuetan eta gertatzen zaiguna da gauza gehiegi ikasi behar izan dugula edo ikasi behar dugula denbora laburrean, eta dena bere denbora behar duela. Bere denbora eta noski horretan saiatu izatea. Baina nire ustez pausoak ematen ditugu, baina batzuetan gure ohiko jarrerak edo gure inertziek salatzen gaituzte, delatatzen gaituzte, eta oraindik neurri batean jarretzen dugula betiko moduan. Azkenean nire ustez ez dugulako sinesten zenolako gaitasuna daukagun edo zenolako gaitasuna daukan gure proiektuak, jende berria erakartzeko eta benetan gehiengo horiek sortzeko. Eta bestela, alta ezala eskua hauteskunde maitzekin harrituta gelditu ez den inork. Ni uste dut, gu garela, hauteskunde maitzak, eta ikusten dugu ez, Gasteizen, eta Araban, eta gu gara txundituta gelditzen garen lehenak. Zergatik, ez dugulako sinesten, benetan gaitasun hori daukagula gure proiektura hainbeste jende biltzeko. Eta nik uste dut ikasi beharko dugula, eta horren arabera jokatzen hasi. Handia gara. Batzutan gu pentsatzen duguna, baino handiagoa gara. Eta txikiari dagozkion doaiak galdu gabe, nire ustez beste jokabide batzuk, beste hitz batzuk, beste jarrera batzuk ere, barneatu behar ditugu. Horregia da, lehen esan duzu, garrantzia ematen diozuela, jendea erakartzeari, jende desberdina lotzeari, eta bar, egia da Katalunia, nahiz eta ezin, nik uste ezin konparatu Katalunia eta Euskal Herriko bidea, ez urteetan zehar ez egun dagoen egoera, egia da Katalunian ikusi dugula askotan entzun dugu mainguruetan, telebistan eta bar, orain bide berri honekin, esaten jende askori, bani federalista nintzen eta orain independentista naiz. Egia da, Katalunian asko esaten dute, bide sozioekonomiko bat aldarrikatuz hasi zirela, eta agian identitatea edo
alderatuz. Orduan, sozioekonomia bultzatuz, utzi, eta jarraituz, eta identitate alde batera utziz. Ez dakit hori, bueno, ausnarketa alde sozioekonomikotik egitea indartze hori jendea, indarmetak eta horren baitan, edo alde identitarioa, edo biak batu beharko lirateken, borroka edo bide sozioekonomiko hori aurreratuz, baina baita borroka identitarioari ere eutxiz, gurean hori izan da ere urtetan borrokatu dena. Bai, dena erabaki nahi dugu, eta dena Euskal Herrian erabaki nahi dugu, eta hortarako nahi dugu erabakitzeko eskubidea, ideia polita, eta eslogan erraza izan daiteke edo horrela gelditu daiteke. Kapazak ez baldin bagara, hori guztia garatzeko. Eta lehen aipatu dut, nire ustez sekulako aukera daukagu, erabakitzeko eskubidea, ulertzeko modu berri horrekin, benetan pentsatuz tresna bat dela, eta tresna dela gure bizi baldintzak, Euskal Herritarron bizi baldintzak, duintzeko eta hobetzeko. Eta hori gainera justizia sozialaren norabidean jartzeko, ez? Nire ustez sekulako aukera daukagu, horretan asmatuko bagenu, nire ustez parez-parez zabaltzen zaizkigu ate asko. Hain zuzen ere, inoiz abertzaleak izan ez direnen ateak. Nik uste dut aukera dagoela, gure Euskal Herri honetan ere, abertzalea, inoiz abertzalea izan ez den jendea independentista bilakatzeko. Nik bat gutxien ezagutzen dut, Oskar Matute. Diote, ondoan izaten dudalako. Zalantzari gabe, askoz Oskar Matute gehiago daude Euskal Herrian. Eta konbentzituta nago, askoz gehiago izan daitezkela. Eta adibidez lehen aipatu dugu Bilbo Handia. Eta Bilbotik Bilborako estrategiak eta politika zehatzak. Eta nire ustez hori batez ere Euskal Herriko hirigunetan ezinbestekoa da. Hemen egin behar diren politika sozial eta ekonomikoak funtsezkoak dira. Eta erabakitzeko eskubidea horrekin erabat uztartzen da buru jabetzarekin. Hori Grezian izan da Siriza egin duena, egiten ari dena. Batetik, justizia sozialaren aldeko borroka, eta hori uztartuta nazio buru jabetzaren defentsarekin. Hau da, erabakigune arrotz hoien aurrean, nazio buru jabetza tresna gisa jarriz justizia soziala sortzeko. Eta Euskal Herrian, Grezian lortu dute alternatiba antineoliberal hori gobernura iristea, sekulakoa da, eta ni uste dut horrek ere aukera berriak zabaltzen dituela gutxienez Europako hegoalde osoan. Eta ni uste dut gure bete beharra dela aldaketa hitze horiek Euskal Herriak hartzea. Eta EH Bildu dela, edo izan behar duela, hemengo Siriza, hemengo Fronte Zabala, ezkerretik aldaketa horiek egiteko. Eta gainera, erabat uztartuta, nazio buru jabetzarekin. Katalunia aipatu da, eta estatua, proposamenean bertan agertzen da estatuaren deskompozizio prozesu horrek ekarri dezakela reformarako proposamen berri bat edo. Eta badirudi EAJ horren alde dagoela, edo gutxienez bere planteamendua dela orain arte daukaguna ez galtzearen mantra hori. Ze baldintzatan, Siriza aipatu duzu eta Grezian ere ikusi behar da ze deskompozizio punturaino heldu behar izan den estatua honelako indar bat indartzeko, ez? Zeintzuk dira lehentasunak deskompozizio hori oso azkar eman daitekela ikusita, gaur bertan okerez baldin banago, PP-ek eta PSOE-ek egin dute lehenengo akordio bat, hain zuzen ere kode penalaren inguruan, badirudi, oraindik ere Podemosek egiten duena egiten duela, Katalunian gertatzen dela, eta Euskal Herrian ematen diren urratsak ematen direla, badirudi oraindik, adibidez koalizio handiaren bitartez eta bar, estatuak euki dezakela erresistentziarako gaitasun bat, zeintzuk dira lehentasunak, bide honetan, lehen bai lehen, egoera horiek ematen baldin badira preste egoteko. Ados. Lehenengo kontua da baieztapen bat egitea. Eta da, egia dela, nire ustez nahiko nabarmena da, 1978ko erregimena erortzen ari dela. Hau da, Espainiako transizioa sustatu zuten akordio politiko horiek
pikutara doazela, sintoma guztiak agertzen ari direlako. Ez ditute guztiak aipatuko, baina argita argi dago ekonomiaren krisiak guztia azkartu duela, baina atzetik zetorrela. Hor dago bipartidismoaren krisia eta sortzen ari diren fenomeno guztiak. Hoien baitan gu elementu berri bat kokatzen ari gara, eta hori da autokolpearena. Ikusten ari gara, argi eta garbi gainera, noraez horretan, gaur egun estatuan dauen noraez horretan, sektore batzuk, sektorerik atzerakoienek, erabakiak hartzen dituztela edo hartzen hasi direla, ez? Zeintzuk pentsatu dute ez dela posible gertatzen ari dena eta nolabait honi eusteko modurik eraginkorrena dela atzera egitea. Eta hortarako, ba, sektore horiek Guardia Zibilen daudenak, Guardia Zibila bera, epaileak edo epaile batzuk, beste batzuk ez daukatela gauzak hain argi, komunikabide batzuk, Alderdi Popularraren sektore handi bat, hoio guztiak ari dira horretan, eta hasi dira mugitzen, eta nik uste dut hauteskunde orokorretar arteko urte hau oso luze izango dela. Oso luze ingo zaigula, eta oso gogorra izango dela sektore horiek martxan daudelako. Hori batetik, gero, egia da, gaur egun Espainiar Estatuan itxaropen bat sortzen ari dela. Nik ez dakit ilusio faltsua den, baina egia da itxaropen hori egon badagoela, eta hori da akaso aldaketa politikoa gerta daitekela Espainiar Estatu mailan. Eta agian prozesu eratzaile berri bat martxan jartzeko aukera egongo dela. Konstituzioa bera aldatuko duena eta beste aldaketa batzuk ekarriko dituena. Beste alde batetik badakigu lurralde ereduaren inguruan arazoak baino gehiago dauzkala Espainiak Kataluniarekin momentu honetan. Katalunian prozesu eratzaile bat, prozesu independentista bat abian dagoelako. Egoera horretan, gaude momentu honetan, guk horregatik egoera honetan martxan jarri dugu gure proposamena, gure prozesu eratzailea abiarazteko, eta horretan sortzen zaigun egoera da, aukera egon daitekela, ikusiko dugu gauzatuko den ala ez, Espainiar Estatuan prozesu eratzaile hori egoteko. Katalunian badago bat, hemen Euskal Herrian badugu, behar dugu gurea, eta guk nahiko genuke aldaketa demokratikoa gerta dadin, posible baldin balitz, hiru prozesu horiek elkar bizitzea. Iruditzen zaigulako biderik eraginkorrena eta errazena izango litzatekela, 1978an posible izan ez zena, orain posible egiteko. Eta egia da, diktadura oso atzean gelditu dela, egia da sablen zarata nolabait apaldu dela, baina badakigu frankista hoiek guztiek, faxista hoiek guztiek jarraitzen dutela beraien trintxeretan. Hori ere ezin dugu ahaztu. Hor jarraitzen dute hoiek guztiek eta aiduru daude. Gauzatzen ez baldin bada Espainiar Estatuan prozesu eratzaile hori ilusio faltsu batetaz ari baldin bagara, bintzat ziurtatu behar dugu Kataluniak eta gureek bat eginda aurrera egingo dutela. Eta bien artean kuña demokratiko bat osatuko dutela Espainiar Estatuaren kartzela hori ireki alizateko. Baina guk horretan jarri behar duguna da gure prozesu propioa martxan jartzea. Eta egia da EAJ momentu honetan ez dagoela bateri interesatuta eta Madrilera begira dagoela, lehenengoz eta behin Urkulluk argi eta garbi izan du Madrilen lasai egoteko bera dagoen bitartean ez garela inora joango, hori argi eta garbi izan die Madrilgoi, baina egia da PNV-rentzako ere egoera deskontrolatu daitekela epe laburrean, eta hori da guk espero dugu eta hortara gure proposamena eta horren garapena. Eta akaso aukera egon daiteke, eta hori PNV-rekin hitz egina dago, beste gauza da ea gauzatuko den ala ez, baina indarrak Euskal Herrian prozesu eratzaile baten filosofiaren ikuspegitik indarrak batzeko ea konstituzioaren aldaketa hori iristen den eta momentu horretan alik eta indar gehien, alik eta presio gehien egiteko estatuari eta estatua behartzea Euskal Herriari dagokion erabakitzeko eskubidea txertatzeko bere konstituzioan. Hori izan liteke
abertzaleen imaginarioan maltzaga berri bat, baina PNV-koek argi eta garbi esan digute, momentu horretan Espainiar Estatuak ezezkoa ematen baldin badu, beraiek atzerako bidea egingo dutela, beraientzako importanteagoa delako daukagunari eustea. Baina egiten dute horrela. Ez da gutxi daukaguna. Tak. Vale, hori ingo du PNV-ek. Gu kapazak izango ginateke momentu horretan beraiek baino indar gehiago biltzeko eta indar horiekin guztiekin joatea alde bakarreko bidera. Posible litzateke momentu horretan beraiek atzera eginda ere guk jendea gure atzetik ekarri eta alde bakarreko bide horretara eraman Katalunian bezala. Ba, nik uste dut hori saiatu behar dugula. Baina kasu guztietan, eta hori da nire ustez proposamen honen ahulgune nagusia, eta horrekin batera bere indargune nagusia. Dena gure esku dagoela, gure gaitasunen arabera, eta ea kapazak garen herritar gehiengo berri horiek osatzeko, eta gurekin batera eramateko gure ustez, objetiboki, beraientzako onena den proiektu politikora. Baina ez dakit kapazak izango te garen. Hor dago erronka. Nik uste dut herri honek probatu duela, gaitasun eta almen nahikoak dituela, hori egiteko. Eta nik behintzat nire herriarengan dut konfiantza osoa, eta pentsatzen dut posibil izango dela. Eta espero dut ezker abertzalea motorra izatea prozesu horretan, eta kapaza izatea hori guztia bultzatzeko eta laguntzeko. Ba, ongi, baderotzuzue ja amaitze aldera, ja luze gaude hemen. Amaitzeko puntilatxo bat, esan duzu lehen eskualtzatzeko bazegoen norbait harritu etzana azken eta foru hauteskundetan eta besteetan ere emandako emaitzekin. Urrungo udal eta foru hauteskundetan ze aurre ikuspen izan dezakezu, bihatza altxako zenuke harritzeko edo ez gera inbeste harrituko? Bueno, nik esango nuke egoera berri batean gertatuko direla udal eta foru hauteskundeak, beraien garrantzi politikoa oso handia izango da, nire ustez hauteskundeak beti ulertu behar ditugulako, edo behintzat guk horrela ulertzen ditugu prozesu politikoan aurrera iteko palanka gisa, eta horregatik alik eta emaitzaik onenak behar ditugu, hori lortzeko, erabakitzeko eskubiaren aldeko gehiengoak eratzeko alik eta gobernu eta instituzio gehienetan, beti ere ulertuta horrek lagundu behar duela prozesua bizkortzen, baina egia da, egoera berri batean gaudela, lehiakide berri bat agertu da, Podemos, indarrez datorrela dirudi, ez dakigu oraindik nola gauzatuko den hemen Euskal Herria, nola eratuko den eta zer egingo duen ere, baina guk itxaropenez ikusten dugu orain lehiakide dena gero ez dakit toki guztietan, baina behintzat igual batzuetan aliatu bilakatzeko, elkarlan berriak bultzatu alizateko, eta gainera nik uste dut egia dela Ebrotik eta datozen haizeak ona Euskal Herrira ere sartzen direla, baina nik uste dut hemen gure egoera propioa dugula, eta ez daukat zalantzarik Euskal Herria Bilduk jarritzen duela izaten ezkertiar eta independentista eta soberanista sentitzen den jende gehienarentzat proiekturik erakargarriena. Eta nire ustez eta falta diren hilabete hauetan, ba, hori ziurtatu behar dugu. Kafe asko hartu beharko dugu, prozesuaren alde, prozesua martxan jartzeko, eta beste gauza batzutaz ere hitz egiteko, eta nire ustez lortu behar dugu herri bakoitzean bertako udala eta gainontzeko instituzio guztiak, ba, prozesuaren mesedetan jarriko ditugun erakunde izatea. Horretara jo behar dugu. Ba, nire batikan, mila esker, Asier. Mila esker. Eskerrik asko zuei.